Emakumeen mundu martxak, Europa osoa, zeharkatu ostean, Euskal Herrira helduko da, irailaren 28an. Kataluniari, testigua hartu ostean, Nafarroan ekingo dio, Euskal Herriko birari, hain zuzen Tafallan. Herri eta eskualdeetan, hilabeteak daramatzate antolatzen. Ekimen desberdinak egiten, eta azkenik, martxa jasotzeko prestaketetan. Hain zuzen ere, emakumeen mundu martxaren helburuetako bat, herriak eta bertako emakumeak autonomoki antolatu eta haien aldarrikapen propioak adostu eta egitea da. Horregatik, Marko Zabal baten barruan, hainbat dira Nafarroan egindako aldarrikapen, ekimen eta omenaldiak. Hala, astelenean bertan, Garesen jarraituko du Alba Plazan harrera jasota, eta arratsaldean Iruñera heltzea du helburu. Irailaren 28an, Iruñean, 5:30etan, bizikleta martxa abiatuko dugu ospitaletatik. 6:30etan, ekitaldi nagusia izanen da Udaletxe plazan, eta gero, zumbatoia. Animatu zaitezte ere mundu martxak antolatutako hitzaldi ziklora, Zabaldin, Txoko Feministan eta IPESen. Hurrengo egunetan, Altsasu, Leitza eta Gaztandik igarota, Nafarroa utziko du Azparne bidean. Gure gorputzak, gure lurraldeak. Martxan jarraituko dugu, denak aski izan arte.